Isuri gabeko malkoetan gorbetako milaka historio, milaka zenbat bider galdu naizen, zure eskutxetan aurkitu arte. Eta badu bere magia, inor maite zuena, maitatzeak. Frustrazioen geltoki hau itxaropenez aireratu duenari, eta badu bere magia, inork maite zuena, maitatzeak.
Kaixo, Kaixo, ze moduz? ondo. Ondo? Bai, bizka eta intrigatuta garratu behazun baino. Intrigatuta bala urduri, ze asko desategute hasieran egoteia urduri. Biak nik uste olako elkarrizketa bat egizan Bai. sekula ez detela egin, gaina gero hori nik bere garaian galatu zenian esan izun hori, ez naizela oso gitarra jole... Ez naizela gitarrista bola oso ona konsideratzen nahiko gauza basikoak dakizkitela, baina bueno. Bueno, a ver, hau gitarrizketa bada eta hemendik jende asko pasa da, eta esan pasatu da jende ikaragarri teknikoa nire flipatzen geratu naizela zenbat jotzezun, eta pasa da jendea, igual horri baino garrantzi gehiago emate diola, sorkuntzari, eta igual abesti politatiteko gaitasuna daukana. Adibidez, nik hasieratik esango dizut. Igual zuk jotituzun akordea joko nituzke, baina jota kantatu ni de palo. Osea, hori ere badala baloratzeko gauza bat, eta alde hortatik ez dauki beldurrik. Bai, gaina ikusi dut eta elkarrizketak eta uste gauza interesgarrikatako diala, bakoitzak ere bere aldetik uste dut betitula gauzak aportatzeko, hasi que hori, zen juten dan. Beti ere, badakizuet txatean inor baldin badago eta nahi baldin badu zerbait galdetu, aukera daukala, beti ere, ez izan gaiztoak, normalen ez dira gaiztoak izaten, baina batzutan igual zure lagunen sartzen da, eta astera galdera xelebre batzuk egiten zu bakarrik dakizkizunak eta hola. Baina normalean ondo portatzea. Hasteko eskatuko dizut pixkat zeure burua aurkezteko, nongoazean, zenbat urte, baina bereziki noiztik zauden musika munduan edo nola izan dan pixkat zure musika munduakin eukidezun harreman hori. Noiztik, nola joan den desarrollatzen, eta hori kontatu nahi diguzun arte. Ja nire Arantzabe naiz, 23 urte ditut, Altzagaratekoa naiz, uste dut inorrik ez dola ezagutzen, baina bueno... Hori gero galdetu behar nizun hori, baina bai. Ordizitikan 15 minutura dagoen auzo txiki bada hor mendialdean, hori umetatik hor bizi izan naiz, eta oso guztua gainea. Eta musikari dagokionez, uste dut orokorren musika denon bizitzetan egunerokotasunen hor dagoela. Gero bai esango nuke nire bezaroan, 17, nahiko gara izasen nintzen juten musika eskolara, arrazoi garbiri gabe edo, ez dut uste nik esan nien gurasoi, musika eskolara jo nahi dut, baina, Estra eskolar ezberdinen arte, hori behintzate bai, hor behintzat gehiago ikusten nintzala edo, eta hor bai lehenengo solfeoko 5 urteekin nitun, azkeneko 2 urteetan ja bizkat plasta intzitzaiten, eta gero ez nu garraitu harmonia edo ezer ikasten, baina bai solfeo ikasten ari nintzala, hor 2. 3. urtenen nahi zogatzen nuen instrumentu bat aukeratu behar zen, eta hor lehenengo urtean kuriosia modura, bai niri eta bai nire izpai azkenetak aurkatu zutzen instrumentu aukeratzen, nire kasuan gitarra nahi nuen hasieratik, baina ez zeuden plazak, eta errun gatze zian, o tuba o biolontxeloa, biakola ez jaten gehiago komentzitzen, baina o tuba handikan gutxigo eta urte bete zola biolontxeloa ikastenen hasi nintzen, baina ez zertaz goatzen, eta gero gitarra hasi nintzen ja 2. urten, eta gitarrakin bai jarretzen dutela klasetara juten, eta baina urte asko dara mat, baina egia da ez dutela teknikoki edo gitarra dagokionez ez dutela igual hainbeste gauza bere ganatu, gehiago igual komposizio atletik edo intuizio atletik nire bolara jun naiz eta klasetara jun. Eta gero esango nuke sortzea edo kantakiten hastean arrazoia dela lehenago entzule sutxoa izan naizela. Eta hor nire bizitzan esango nuke 18 bat urte donitula, hor badagoela momentu bat, nun badagoen kantu bat nahi momentu hortan nire egoera hori zalako ere, bizitza aldatu ziana edo, eta momentu hortan iguala nintzen konturatu. Baina gero esango nuke bai ikusi nola musikak bat zeukala zerbait niretzako, ematen zitela aukera bat komunikatzeko edo hitzez askotan asko kostatzen zitzaiten zerbait, eta pixkat hortik hasita hasi nintzen coverrak edo egiten. Nire etxean lau pareten hartzen eta lagunei gertuko lagunei abestin bateak utzi hola, baina gauza asko ez. Eta hor badago momentu bat, urte bukarerako kurso bukarerako kontzertu bat prestatzen ari ginen, musika eskolako ikasle ezberdinak, eta hor Uriol Flores ezagutu nun, bertako etzan nire irakaslea, bateriko irakaslea zen, ensaio baten koinziditu genuen, eta nik beha ezagutzen nun,
Baina ensaio hortan, ensaio hori bukatu, eta justu izan zen, lehenengo aldi horietako bat, kantatzen nebilena edo. Eta ensaio hori bukatu, eta nire gana harturatu zen, eta esan zian, asko gustatzen zitzaiola nola kantatzen nun, eta noizbait pentsatuta balin maneukan zerbait propio egiten hastea, behakin kontatu nezakela. Eta ni momentu hortan, nintzela ez dara oso prest ikusten, eta momentu hortan esan nion, nire denbora behar nula, eta hortikan urte betera edo, ja esan nun total, beldurrakin bai, baina, probatzeagatik. Eta, behakin pixkat bere laguntzakin zen, nik momentu hortan ere, koberrak eta hola bai, baina komposizio atletikan ere idea oso gutxi neukan. Eta lehenengo kantutan musika berak sortua da. Nik hitzak bai, baina musika, nik igual referentziak ematen izkion, baina musika lehenengo bi kantetan berak sortua da. Eta pixkat hortikan, Uriolen laguntza hasi nintzen, gero gira da, pixkat bi kantak grabatu genitun, eta bi kanta horiek prest genuzkala pandemia etorriz dela. Eta, masan genuen, alare aurrea, eta behin pandemian kantak ateratzen hasi ginen, nahiko ondo juntzan, eta gero hortikan ateazan ja pixkat lehenengo diskoa hori grabatu ateratzea, eta gero Ieda Uriol, behar izatez Kataluniarra dela, eta bere etxera bueltatu zela gara egiten, orduan taldea utzi zen, eta gero niko, hemen osatu nuen nire bandakideak dienekin taldea, eta hori lehenengo diskoa, Ieda nahiko luze jundala, nahiko garai horregarak tokatu zaizkigu, diskoa behar ere pandemia oendikan hortzeola atea genuen, eta gero kontzertuak lotzeko ere, Uzet, hasi berria zeanen zaila dela eta pandemia bat eukita, oendik zaila bat, eta oendikan hor gabiltza pixkat. Lehenengo diskoa oendikan ez dela itxi edo olako zerbait, eta pixkat hori nire ibilbidea edo musikan. Vale, gauza desan dituzu da, ez ditut moztu nahi izan, orduan oain eraki berde pixkat dundik jungo gehan. Baina, baina egizutela, ahaztu baino lehen da, ja ez zeateko, uste zure taldean bateria jotzegunan izena nola da? Arri, bai. Emaizki osuk orain zidak, berriz ikusten dezunean, ze... Bihar ikusuk bet, bihar zango ez. Emaizki osuk, ze Brinkolan izan zen gure soinu teknikaria, Brinkolan eman genuen kontzertuan, eta desenteko showa aguanta behar izan zuen, ze, simaz, jun ginen arratsaldeko bostetan, kontzertua zen ia goizeko ordu bat aterditan, eta, ja joan ginen denak pasa egin da. Baina, simaz, ikusi etela lehen... Zea, irudi baten, eta hori, ahaztu gabe, hori, esan nahi nizure mateko koraitzen, Oida. Gero, esan dutzu hori, hasi zinela txeloakin. Baina hori baino gehiago interesatzezat esan dezunean, azken bi urteak solfeoan bukatu zinetula pixka, eskaz. Eta hau da, kanal honetan edo elkarrizketa hauetan asko aipatzen den gauza bat, eta da solfeo. Rollo, gauza bat bezala. Zein da zure iritzia solfeoa buruz? Mierda bada, bai, ez, balio du? Oinarrizko gauza batzuk nik uste bai gelitu zaizkitela, eta hori ere uste nahiko oinarrizkoa dela eta nahiko behar dela batzutan. Eta gero ere, karo, nire musika eskolan bai, klase diferentek zeuden, eta gero egia da, askotan igual lagunekin, beste gela batzutan egon lagunekin taula galdetuta ere, irakaslean arabera ere, esperientzia diferentek bizi izan ditugula. Nire kasun bai, neukan sentsazioa azkeneko bi urtetan, zala asko teoria, liburu hartuta, titita, baina gero, enitula barneratzen gauzak edo, ez zizkigutela ematen ezagutzak, gero modu autonomo baten edo nik gauzak iten juteko edo. Zala oso gelan momentu hortan bata, titita eta hori, baina gero, aurra behidea ez nuen ikusten horrek nola balio altzian, igual baitaren momentu hortan nire neolako oso ez nintzelako ikusten harmoniakin jarraitzeko, ez dakit mia gauza izan daitezke, baina bai nire bi azkeneko bi urtetako sentsazioa pixkat hori, ja klasetarez oso guztua, pixkat ja bukatzeko gogokin, eta hori sentsazio horrekin gauzak ziala oso teorikoak, baina gero ez izkigutela tresnak ematen nola baitu, musikalki edo modu autonomo baten garatzen juteko. Esate dumen Ander Zubilagak, Gabon Ander, por cierto, esate herramienta falta, eta bai, izan daike, igual dala gauza oso metodikoa bezala, baina gelditzea oso apartau teoriko baten, da, igual zure instrumentura eramateko orduan, hori aplikatzeko orduan igual ez da oso klasiko erakusten den gauza dala, ez. Bai, ezakit, gero igual garaiek aldatu die baita ere, eta gehiago igual eramaten die gauzak, bezakit,
modu praktiko batera, edo ez dakit gero nik esatitzutena, beste klaseko batzuk adidez esperientzia oso ezberdinak bizi izan dituzten. Baina nire kasun bai izan zen pixkat hori, sentitziare baita, bueno, bai, gauzak ikasten zenitula eta hor zeudela liburuak eta ritmoak eta ez dakit zer. Baina gero ez nik, sentsazioa zen ez neukela gero erramenta nahikoa, hori, ez dakit gitarrak klasera jun eta abesti bat hartu edo eskala bat hartu eta hemen akorde hauek sartu aldia ondo edo eskala honetan puntu hau indezaket edo hori, gero askotan hortikan atera eta hori, ezer jakingo ez danu bezala sentitzen izan askotan. Ja. Bai, nik neu ez dut eman solfeoa modu klasiko baten, akademiara zen nintzanean, musika modernoko akademia bat zalako, baina eman nunean ere zan gutxin gustatzen zitzaidan aspektua, ez? Instrumentua jotzeak emate izun satisfakzio hori edo ez dakit, edo sortzeak emate izun satisfakzio hori, ez? Kantu hau nik egin dut, solfeoak ez du satisfakzioik ematen, ne ustez behintzen, ez dago, da gauza oso, ez dakit, eskasa. Baina, bueno, ja pixkat hasiko naiz betire nire txuletai behira, eta lehen aipatu duzu baita, lehenengo kantak Oriolekin entzin ditula, eta ja honekin, honi helduta sartuko gaia pixkat kompozizioan atal hontan, bale? Orduan, hemen galdera batzuk daude, ez dakit, betire, ez da batzu zertan galderakin mugatuta, zeo zer gehiago bota nahi baldin badezu, botara, galdera hori dira oso basikoak eta nahi berdina egitizkiet, eta ja ez dakit jendeak ez da nola aguantatzen saio haure, 50 piko entrevista eta eroz, beti galdera eguela egiten jarraitzetelako. Baina, bueno, lehenengo galdera, normalean, kantua sortzeko prozesua nola da, hau da, akorde batzutatik gaztezea, melodia batetik gaztezea, ala letra bati melodia edo akordea jartzen hastezea. Nik uste, segun eguna, segun momentu, nik uste ez dagoela modu bakar bat, nire kasun behintzat. Eta esango nuke lehenengo diskoan bereziki bai, igual biak batera egiten ditula, hori igual gitarra hartu eta ez dakit, akorde progresio bat gustatzen zitzaitena eta horren gainen kantatzen hasi bizkatu tarareatzen o lokesea. Eta igual gauzak inkluso askotan batea, jotzen nahi zinen bitarten letra bat asmatzen hasi, gustatu, apuntatu, eta gara igual bizkat zirriborro bat daugezunen edo bizkat zentratu. Hau da, ez dakit, introa, estribillo, ez dakit zer, bizkat estrukturatzen jun. Baina ez dauketola formula bat. Adiez, orain bigarren diskoko kantak prestatzen egia eta hori, bai hain izaitari asko saltxeatzen, igual, bada horre webgune bat, ez dakit, ezke da alako dau bat, baina online da ona Spotify-ena Soundtrap, ez dakit ez dagoetan duzun. Dau bat da, grabatzeko workstation edutako bada. Bai, online da, ez da, uste duzte aplikazioa da honik, baizik eta online bidez da, eta horra ez sample eta hola asko ibiltzeitu, eta nahiz bateria ritmoi dagokion ez da hola oso ondut zaitu olako gauzak, baina ritmo dura daukitzea. Eta olako gauzak egin saltxeatzen hasi nahiz, eta hori, bizkat saiatzen baita, betiko molde egitetik ateratzen edo, baina normalen ez dauketola modu bakar bat. Bori askotan igual melodia bat abesten hasita gustatu, eta horren gainetik igual ze akordeoian, eta baina ez dauketola modu bakar bat. Lehenengo diskon bai berezik izango nuke oso natural jontzitzaitela, biak batea egitearena, baina ez dago, esatizutena batzutan igual bai, bestatutan igual ja segun ze kontatu nahi dizun ere igual letra jauretik ganidatzi dezu da oso garbi dezu, eta igual horren kajatu behar dezu eta melodia bat ni bai nahiz hitzen oso aldekoa eta bai niretzako garrantzi berezi dautela. Orduan hori, askotan igual melodia aldatu behar dezu hitzak enkajatu dezaten, eta hori askotan baita ez da zerreza izaten. Eta adibidez, gero, imaginatu letra bat daukazula eta letra hori iruditzen zaizu tristea, ez? Bentsat, emozio bat sortzen dizu bai akordeak edo bai akorde progresioak edo bai letrek, eta saiatzen zea hori ondo bilatzen, esan, emozio horiekin jolasten, adibidez, ez dakit, hau oso basikoa da, ez? Baina triste baldin bada akorde menor bat, eta hola. Hori bilatze duzu edo gehiago da natural atera zaizun zerbait. Esango nuke, lehenengo diskoan entzuten badezu nik esango nuke badula asko melankoliatik, eta ez da, nik uste modu natural baten ateratzen zaitela, baina igual gehiagi pentsatu gabe ere, ez naiz jartzen, kanta guantaz hijo, inbarroket melodia triste bat, edo,
Baina nik uste bestela ere intuizioz edo ateratzen zaitela, kantatzen ari naizen hortara jutean ni ere, eta esango nuke nahiko modu naturalen ateratzen zaitela. Igual lehenengo disko igual nola izan zamaitaren niretzako lehenengo aldi bat, eta ez neukan ez dare olako bideo horririk markatuta eta hori dena oso natural eta oso, hori, gehiagi pentsatu gabe ez da ere, baino... Baina ulertzen dizut, bai. Hori, hola izan zen, igual bain, bigarren diskoko kantuekin, bai igual jartzen zera gehiago pentsatzen zer eta nola, baina lehenengo disko mentzat modu natural batean atera zitzaiten, eta esango nuke diskoa entzun da, eta baita ere jakin da bizkat zertaz zitzaiten duen edo, soinuak ere ematen diola, hitzari ondo laguntzen diola, eta izango nuke niretzako bintzat oso garrantzitsua da bintzat intuizioa. Eta uste oain arte bintzat, nahiko emaitza honak ematen dizkitela, edo ni bintzat guztua edo eroso sentitzen naizela, eta niretzako badala musikaren zati garrantzitsu bat, intuizioari jarraitzea. Bai, azkenean igual, eman nahi dizun mezu hori baita ere ja naturalki ateratzen zaizula eta jazta, ez daukazula artifizialki pentsatzen jarri beharrik zein da eman nahi duan mezua, nola eman nahi dut baizik eta zu sentimentu goia dauzkatzu eta atean nahi duzu eta jazta, ez? Bai, gero igual egia da diskora bai da igual, igual egoizpenean sartzezean hori igual bai da bai elementu batzuk gehiago pentsatu behar dituzunak, eta igual, segun kantan bai ze leku izan behar duten, edo nun jumbardian, edo ze soinu mota bilatu nahi dezun, hori igual bai pentsatzen dituzula gaio gauza hauek, zegoen igual azkenen gero produkzioare bai ez da igual era natural baten gitarra bat hartu eta ateratzen zaizun zerbait, baizik eta gehiago da igual estudiora behi da, baina bai bestera esango nuke hori, esan dezun hori, modu natural baten ateratzen zaitela guain goz bintzat. Claro, zuk azkenean abeslari izan da eta esango genuke taldearen sortzaile nagusia izan da momentu honetan usteet, ez? Claro, etxetik eramango dituzu ideia asko, ez? Ja kantak emate dituzu ja más o menos eginda lokalera eta gero lokalean denon artean lantze dituzue, edo lokalean ere ateratze dira ideia batzuk. Ez bai, orain arte gehien txunak behintzat, etxetik nila ideia printzipala edo pentsatuta eraman dut. Gero egia da, lehenengo diskone bai nola, Uriol eta biok bai diskoa grabatzea joan lehenago bai genuen hola bion arteko baurreko izpen lan bat edo. Eta gero egia da, lehenengo disko hortan, Bartzelonara joan ginela grabatzea, ze Uriolek bertako lagun batzukoan, tango estudion grabatu genuen. Eta kasu honetan, lehenengo diskoko gitarrak elektrikoak, Guillem Callejonek grabatu zituen eta nik enun ezagutzen, nik momentu hortan ezagutu nuen, eta baitaren naiz eta nik txetikan nire ideiak eraman edo bai utzi niola eta bai eukizora beak ere askatasun hori, ze ni behar ezagutzen horretikan ezagutzen dituen bere proiektu eta bere lanak, eta ez dakit, nahiz da igual askotan etxetikan edo zuk ideia garbi bat eraman, ni beti banaiz musikan oso era kolektiboan ulertzen duten pertsona bat, eta gustatzen zait baitaren. Naiz da igual nik ideia bat eraman, gero usteet bestek ere gauza asko aportatu ditzaketela, eta lehenengo diskoan hola izan zen, eta bigarren diskonekin ere naiz eta nik lokale igual ideia bat eraman, oinarrizko ideia bat eraman edo gero denen artean lantzen ditugu, eta askotan igual strukturalki ere aldatzen die gauza asko, melodia asko ere bai bestek aportatu dituzte, eta ezakit, hori oso interesgarria iritsi zait, askotan igual kanta buruz, kanta eramaten duzu, ezakit, enfoke batekin edo, eta gero igual beste norbaitek ideia bat planteatzen dizu, eta igual kanta asko zobea galitzen da, edo beste norabide hartzen da, eta askotan igual sorpresak eramaten dituzu, baina hori ere nik uste badala musikaren parte. Bai, ja pixkat destripatu didatzu den behar nizun urrengo galdera. Galdera honen erantzuna izan daiteke oantxa ipatu dituzun gauza horietako batzuk, baina nik igual botako dizut, ze galdera hau da baita hemengo klasikotako bat. Eta da, esan ezin zer da, demokrazia la diktadura. Esango nuke demokrazia dela, hori nahi ipatu dut. Bai, ideia printzipalak edo igual eramaten ditutelanik, inkluso azkeneko igual hasi eran bai, nik ere igual ohitura neukalako ere baita, bakarrik hasi nintzelako ere bai sortzen, baina gero ere azkeneko kantuekin nik uste askotan igual nahiago izan dutela igual kanta, igual melodiak edo letrak eta melodia printzipalak edo eraman, baina gero igual bateria, sinteak, bajoak eta daudenak gehiagi pentsatu gabe eraman edo ja finkatu gabe eraman, ze askotan igual eramaten badezu kantu bat ja gauza askorekin,
Gero igual ensaiora edo lokalera eraman, eta tokatzen da, berriro gauzak kendu eta gauzak jartzen hastea. Eta eskolan igual nahiago... Baita zaila da, ez barkago baino. Baita batutan zaila da, ez, eramate baldin badezu gauza bat oso argi zeuk, eta gero esaten behizute, hori ez, plan, zeure sorkuntza horri bizkarra ondo izatea eta hori ere zaila da, ez? Nik uste gero oso ondo elgarri bertzen degula, eta alde bertatik ez daukagula ez dara, konfiantza nahikoa daukagula esateko, hau etxe gustatzen, edo hau ez nuke niko lehengo, edo uste dut hor, badala nahiko demokrazia eta oso ondo molatzen gehala, baina gero bai, azkeneko kanteetan behintzat, bai igual nahiago izan detela ez hainbeste gauzakin eraman, baizik eta igual biluziago eraman, eta gero denen artean gauzak lotzen eta josten jun, eta bueno, ideia oso politak atatzen zian, eta gero askotan ere bai, igual zure bai askotan, zure kantak dianen ere bai, ja igual jotzen duzu asko gauza berdin jakitea ere bai, eta uste alde hortatik ere bai, besteen aportazioak ere mate diotela, igual kantuei beste norabide batzuk eta beste freskotasun bat. Bai, azkenin, jende gehiago hartze baldin modu parte sortze prozesu hortan, ez? Azkenean taldekidean iritzia o taldekideanen gustoa esango dugu pixkat representatua gelditzea dela pertsona batek bakarrik irakitzen baldin badu zejo, ez? Eta badaude olako talde batzuk, ez dut igual izenik esango, baina badaude Euskal Herri mailan ere, dela pertsona baten izena eta gero atzetik taldea, ez? Eta, ondo funtzionatzen dute baita, baina nik uste hori dela igual pixkat naturalagoa edo nik neu pertsonaki gehiago sinistetela azkenan talde guztiak prozesuan parte hartzeunean, ez dakit. Hori guai dago. Bai, zakit, askotan gero ere bai, nik uste baloratu behar dela baita ere, ez dakit, askotan, igual esan ezin izaten dezunean, jendeak asko boitatzen duen nigan, eta azkenen kontzeptuagatik ere eta hitzak behak suposatzen duenagatik nik sortu nuen zerbait izan dela, eta igual bestek ere ez dutela, kontzeptuarekiko edo esan ezinek suposatzen duenekiko nik daukaten, sentimendu bera edo, baina, uste dut, niretzako bazan oso importantea, askotan banda osatzen hasi nintzenean, edo zein esartzea ez da ere, ematen zian nolako, palo moduko bat edo, jendearekin bai harreman ona izateak, eta hori niretzako bazan, taldean, onurako edo girorako edo zerbait oso importantea, ez edo zeinekin elkartzea, eta esango nuke denborak eta bideak argi utzi ditela, jende ona aukeratu nula, eta gero nire kantetan ere asko eskertzen dut nik edo esan, askotan igual blokeatzen zian ere bai, ukitzea beste jende bat zeinek esaten dizun etxe honain gaizkiz, askotan igual da baita ere zure pertzepzioa eta zure sentsazioa, inbeste hori sartzen dituzunen zu bakarrik igual gauza konposatzen, igual momentu batzutan ere baita askotan ez dakizu benetan dan zerbait gaizkiten ez dela edo dan ja zure sentsazioa nekea eta gauza asko. Eta lehortatik ondoan jendea izatean uste dut oso importantea dela. Edo inkluso Uriol bera naiz eta orain taldean ez dagoen nik askotan nire kantan edo ideiak bigaltza izkiot behai eta lagun modurara behak beti asko lagundu izan dit eta naiz eta bere galean talde hautsi behar izan zen ezinezkoa zalako. Horan berriro bueltatu dola gaina Euskal Herrira, hemen ondoan dut eta bat gehiago balitu zela kasi askotan, behak ere bere aportazioak dintu eta nik uste hori oso bolikia dela. Bai, esan behar nizun, hitz egiten ari zinen momentuan goratu zait, hau ni jarri duan izena da, baina ez dautzezu, inoiz entzun duzu sortzailearen sindromea, eta ez badezu zautzen esplikatu dizut, ez dizut igual nik asmatu duten kontzeptu dela eta jazta. Gauza batik dezu, eta pentsatzen zu, la hostia da gauza hau. Eta urrengo egunean berriz entzutezu, eta pentsatzen, hau mierda bada. Zer da hau. Eta gero handik bi egunean entzutezu berriz, eta hostia, guai da hau. Eta zaude denbora osoan, zeure urokon burrukan bezala, ez egin dezun horrek balio duen edo balio ez duen. Igual hortarako hori balio du, lagungarria da taldekideko gitzea, taldekide esateko, honek balio du, ez? Bai, tal cual. Eta nik uste, justo bain, bigarren diskoa bain aurki grabatuko degula, eta ja, data hartuago ikusten dezula, igual azkeneko maketak edo prestatzen nahi gehala, azkeneko kantekin pasatzen nahi zait, igual gauzak ikusi, urrengo egunean entzun, eta hau ez, eta urrengo egunean eta hau bai, eta kiston buelta pila eman kantuei, eta igual, hasieran landu genitun kantakin nola, bain dikama, grabaketak edo urrutitxo ikusten zen ditun, eta igual ez daukazun ez dara presio hori, eran naturalago baten edo, eta ez dituzuen beste gauza zalantzan jartzen. Beste egoera baten zaude ez.
azkeneko kantekin noi pasatzen nahi zait, eta esan alde hortatik ere, lagungarria da baita ere hori. Astero lokalera jun maketak iten hasi, eta haiek ere, beste iritzi batzuk eta beste perspektiba batekin ikustea ere kanta horiek. Baina gertzen zaitut, nik ere badaukat sortzailearen sindromea. Zate dizute, hori nik neu jarri dudan izena da, segurazki ez du inorkola ezagutzen, baina seguru eukiko dula izenen bat, korai. Pixkat atala honekin amaitzen juteko, lehen esan duzu, solfeo bat ikasi zen nula, baina gero igual harmoniakin daola etzen nula asko jarraitu aurrera. Eta, hemen nire galderetako bat izaten da eta honetan, ea badakizun teoria musikalik, badakizun hori harmoniarik, horrelako, badukazu horrelako konozimenturik. Ez dauka izan behar kristona, baina pixkat. Esan zuten bezala harmoniakin nintzen hasi, gero bai azkeneko urtetan nik uste bereziki hori. Komposatzen hasi nahi zen momentutik ere, igual momentu batzutan bai sentitu etela beharrari, ez kriston aditua izateko, baina bai ezakit, konozimentu basiko batzuk edo nire ganatzeko, eta gero askotan askotan betirez mugatuta egoteko, betiko lau akordeak hartu eta horrekin bueltaka ibiltzeko. Ez gehiagi, eta horrendik nik oso argi daukat, eta inongo komplejurik gabe esaten dut. Eta ez da arazoik hortan. Baina inongo komplejurik esaten dut, asko dauketela horrendik ikasteko komposizioa eta harmoniai dagokionez. Baina saiatzen naiz, gitarrako klaseta juten naizen bitarten, holako gauzak, harmoniako gauzak, eskalak, eta holako gauzak lantzen. Baina egia da hori, konozimentu oso basikoak, eta azkeneko urteetan saiatzen nahi naizela gauza berrik ikasten baita ere, nik uste askotan baita ere beharragatik edo. Eta igual momentu hortan solfeoko urteetan ez jarraitzeak ere bazun hortik, ez neukalak, ez nulako sentitzen behar hori edo harmoniatik jarraitzeko, eta baina igual baina horrendik ere kostatzen zait pixkat desapegori eta intuizioa jarraitu gehiago edo teknikoki, baina horrendik gauza asko ikasteko, baina egia da azkeneko urteetan gitarrako klasetan pixkat bai gain izela konpaginatzen bi gauza horiek. Lotxai, zenan batez, esan nahi dago jendea badakina, dago jendea ez dakina, dago jendea gutxio dakina, baina horrek etzaitu musikari txarrago eskasa egiten, esan nahi de hecho, jende asko pasatu da, uste daudela 54 elkarrizketa, okerrez baldin nago, eta adibidez ez datezun Brigade Lokoko Alex ez nik behak ez zeukela ideaik, baina, kantak ateatzen zitula, eta kantak onak dira, jendea mogitzen berez ez da zertan, teoria musikala jakiteak ez du zure kanta hobea dagoengo. Adibidez, gauza bat intuizioz esatetzen bezala edo bihotzez ateratzeak egin dezake kanta bat ona, nahiz eta betiko lau akordeak izan. Alde hortatik, ez da arazoik. Baina honen bigarren galdera honen lutzapena edo da, ea azken urteetan klase hautan ikasi dezun horrek lagundu aldizun gero sortzerako orduan, badibidez, hemen eskala hau erabilizaket, o sartuko eta akorde berria, Egia da handikan, esan dizuten bezala, kostatzen zeitela igual betikotasun hortatik ateratzea, baina azkeneko kantetan igual saiatzen izela, ezakit, betiko akordeetatik aldeiten, ezakit, ez izatea beti sol, re, mi menor do, akorde progresio hori, eta gero... Akorde progresio hori dauka pixka, de plan, enfilao hori da. Eta gero ez tala igual, ni bereziki gehiago nahizela igual, akustika jotzen dut eta igual ez ditutela punteoak eta loiten, baina bintzat diskontarako, bintzat ideia batzuk edo saiatu naiz, lit punteo batzuk edo sartzen naiz eta gero igual diskora begira, seguramente beste norbaitek gitarrak grabatu eta obotuko ditun. Eta gauza politiagoak ingo ditun, baina baitaren nin besterik gaberen ere burua proban jartzen eta gauza berriak iten saiatzen eta azkeneko grabaketetan eta kantuetan saiatu naiz. Bintzat hori praktikara eramaten, ze gero askotan teoria ikasten baduzu, baina gero ez da dituzu gauza hori praktikan jartzen ahaztu ingo zaizkit. Eta berriro solfeoko pixkat ze hartara bueltatuko naiz. Ados.
Ba, ez dakit, ni neukola ja konposizio aldetik ez daukat galdera gehiago prestatuta, orduan ez dakit zuk zeuk zeo zer gehiago azpimarratu nahiko zenukeen hitz egin ez deguna edo, eta bestela pasatuko gaia pixkanaka. Ah, bueno, bai, bueno, ez dakit. Melodia bat sortzeako orduan, imaginatu daukazula akorde rueda bat, ez? Eta melodia sortzerako orduan prozesua zein da, gutxi gora bera. Lehen esan duzu tarareatzen duzula, baina ze notatan aztezea tarareatzen. Ez dakit, izan daiteke gauza konstiente edo inkonstiente bat, Inkonstientea baldin bada lasai. Ez nik esango nuke totalmente inkonstientea dela nire kasun. Vale. Ez nahiz azten mitzaten, bale, hemen jotzen nahiz sol, bain sartuko dut hemen nahotxakin. Porque ni aparte, ez nahiz ez ere kanto klasetara jun. Orduan, abestiaren ere da totalmente autodidakta. Osa, bai solfeoko 5 urteetan bazaudela 2 urte kantokoa, baina bueno, zan grupala eta igual ginen 50 pertsona. Eta hori, betiko lo, eta gauza hauek. Eta kantatzearen ere totalmente autodidakta, eta horre ere bai oso intuizioari jarraituta gauzak. Eta bai igual azkeneko diskon gehiago fijatzen izela igual koroak iteko garaian eta hola, hori bigarren ahotsak eta holako gauzak ere gehiago hasi izela gauza hauek lantzen, baina hau ere totalmente inkonsiente, oza, modu inkonsiente baten, oza, bigarren ahotsak iteko garaian ez pentsatzen jartzen, bale, lehenengo ahotsak da hemen, bigarrengoa, oza, ateratzen diten modura. Barruan daukazuta eta listo, ez? Bai, bueno, ez dakit, gero belarriz ere gauzak atatzen saiatzen naiz, eta bueno, ez dakit, ez dakit sensazioa, ez dakit intuizioa oso belarriona daukatenik, baina bueno, ez dakit, zerbait izango da behintzat. Hombre, nik belarria ez dakit, baina nik entzun ditut lehenengo diskoa eta aurretikoa uste baita, bueno, Spotify da ondena entzun dut, basikamente. Eta, ostia, eta lehen baita soinu probanta hola kantatu duzuena nahi, tesinteko inbidia mateit. Zena, badao jente autodidakta kantatzen duena eskas, eta iruditzen zaitzu kantatzen duzula oso ondo. Eta ez da, astero bukatzete gonbidatoi pelota egiten, baina ez da pelota egiteatik da benetan pentsatze dudalako, ala. Guai dago. Eta gainera jakin da autodidakta dela, uste toendik eta merito handia daukal. Benetan. Bai, gire askotan igual, ikustetela jendea oso teknikoa azteko garain, herramienta asko hauzkana eta oso garbi daukanak, hemen iten baizu hau zakizela, eta gara inbidia mate itela, baina gero askotan pentsatzen jartzen ez, eta hemen kanto klaseta jongo banintzen zakizela. Eta ez nahiz ikusten, orduan, karo, badaukatolako, zakit, konflikto bat nire buruakin, alde batetik badakit eta oso agi daukat jongo banintz kanto klasetara gauza asko ikasiko nituzkela, eta seguramente gauza asko betuko nituzkela, hori inongo dudarik ez. Baina beste erautetik ez nahiz ikusten eta ezakit. Oaingoz ez dut eman pauso hori, ezakit, kanto klasetara juteko edo dana dalakoa. A ber, azkenean klase batek beti hobetu gozaitu, zen joaten, zu baino hobea dan pertsona batekin joaten bazara, beti pegatu gozaizu zerbait, ez? Baina beharrezkoa ezpada, edo beharrezkoa ezpada ikusten, ez da beharrik joateko, zen momentuan kantatzen dezunakin gustora bazaude eta jendeak gustora entzute zaitu, nik uste ondo da, hola? Bai, buelta gehiagire ez izkioten, bueno, bestela. Bale, Juan gitarra eskutan hartzen, zeia pasatuko gea teknikaren atalea badakit, eta ja aipatu duzu behin bainoetan, etzera igual oso gitarrista teknikoa, baina etzea salbatuko beste guzti egitizketen galderak eratzuteaz, bale? Orduan, lehenengo galdera da, badaukazun teknika rutinarik. Nik teknika rutina bezala egin dut galdera, ze gitarrista mota asko pasa dira mendik, baina beste era batera galdetuta, badaukazu egunero gitarra hartuta jotzeko ohitura. Ohitura bai, egunero hartzen dut gitarra, baina ez igual teknika, eta ze jotze duzu? Hasi hola zakitze eskala iten edo hori ez daukat. Segun eski normalen, beti kantatzen, sozirroa kantatzen hasten naiz, bain nahi ez kanta berrekin gabiltzala, seguramente kanta berriren batei bueltak ematen, baina nik ohitura oso ohitura handi daukat beti, betiko akordek jotzeko besterik gabe, baina ez dauketola rutina teknikorik. Eseratzen ez dela noiz benka eskala pentatonikoa eta blueseko eskalak eta larri pasatzen, ze bestela aztuite zaizkitoiek bai. Baina egunero desde luego ez. Ados. Vale.
Bai, esate dizut, hau galdetu dela 54 pertsonai, eta uste 3 edo 4 bakarrik izan ditela baietz. Beste guzti izate dut ez daukatela, así que lasai. Ez nahi zain arraroa, ez? Ez. De hecho, nik ere ez daukat. Esan nahi, batzutan igual jartzen naiz, akademiara, hori, ostegunetan jatzen ditut klasea goizean, eta igual, asteazkenean jartzen naiz goizean, plan de, hostia, bihar klasea zekat, hasi berdiate klaseako gauzak prestatzen, baina bestela una mierda. Nik ere justu gaur eukiet eta daukete ditura oso jarra askotan etxeko lanak gabe juteko. Ja. Eta da, astero kasi gauza berdina egiten. Gaur etxeko lanak justu egin ditut. Ja. Así que ondo baino. Ja, bai, eske hori nahi irakasle bezala ere gertatzen zait. Eta neu ikasle bezala ere askotan juten naiz lanakin gabe, baina ea da ikasle, baldin dauzkat, ez dakit guztira zen dauzkaten, 14 ikasle dauzkat, eta bik egitizkate etxeko lanak astero. Daude beste 3 edo egitizkatela batzutan, eta behia beste guztiek ez dizkidat egiten. Baina, bueno, gazteak dira, umeak dira, barkatze egiten. Azkenean, ez da... Nik uste baita dela kontserbatorio musika eskola versus akademia pribatu moderno hauetako baten fokea ez dakit. Bueno, utziko joan dere mobideak esplikatzea eta hurrengo galdera botako dizut. Teknika gagokoena. Claro. Hau da... Claro, eske bat teknikaik ez dauken pertsona baten. Ez, baina bueno, adiz, gitarra jotze zunean zer da gehien gustatzen zaizuna entzuteko edo jotzeko? Nik, adiez, eta hau igual da nik gutxiten duten zerbait, eta gero beste jendea ikusi dut, eta enbidia sana oso zona, baina asko mateit. Arpegioak eta hola ez ditut asko egiten, oso gutxi, eta idea oso gutxi hau etorren ingurun, ze beti puak inda, rasgeok inda hola. Eta bai da zerbait hobatu nahiko nukena bereziki arpegioena, ze bai, nik intuizioz erazi ez arpegiatu ezaket zerbait, baina ez benetan jakinda ze egiten nahi zen, edo zentzua daukan, edo ze sokajo politiago sonatzeko, edo lako gauzak, baina bai, ni normalen beti gauza oso basiko, gero bai asko egiten dena eta gustatzen zaitena saltzea ez igual teknikoki ideia asko eduki gabe, igual akorde bat jarri eta behatzak, ez dakit, sokaren bat kendu, probatu akorde bat nota bat kendu eta ze soinu daukan, nahi ez berrizu kantuan bai netolako joku bat. Fa maior bat litzakela berez, baina hor. Kentzen diozu nota bat. Claro, hor matezu akorde guapo bat erdi flamenkillo. Ba, eta lako gauzak, ez dira teknikokiak ezkitenak, baina besterik gabe probatzen jute naiz eta askotan dolako gauzak atatzea baita ere. Guai. Bale, hurrengo galdera, betire txuleta ibeitza jot, hainbestaldiz egin ditu, baina ez dakizkit buruz. Bale, badago teknikan bat, edo badago gauzaren bat, kostatu zaizuna ikasten. Blan, jarri zehala behin baino gehiagotan ikasi nahian, gustatzen zaizulako edo nahi zenulako gauza hori lortu, eta saiatu ze baino ez tezu lortu, edo lortu dezu a medias. Nik uste, hau dela igual kiston tipikoa, baina oraindik ere askotan zehila madarikatu hori ere ondo jartzearena. Eta gaina askotan nik uste, nahi eta nik ere ebitatzen detela, eta igual, eski baina ez da ikusiko, baina fa bat, hori zehilakin jarri gabe, igual, ohitura handi daukat jotzeko gola. Egia dara, beste soinu bat hartzen dola, eta soinu zertarako, igual balio dizula, baina, segun noiz, igual, indar gehiago mateko jogar dezu, eta, baina, nahiko ondo jotzen dut. Hombre, bai, ez dago aizki izan nahi. Baina, egia askotan, igual famio bat oso tipiko dalako, baina igual joten zera septima bat jotzera, edo ez dakit, akorde raro hauetako mag 7 eta lako gauzak, eta horrela bai ez ditu behar dezula gehi, eta gehiago kostatzen dela, baina... Eta gero orokoren, igual punteokin bai naiz nahiko torpe. Eskala batzuk kontrolatzen ditut, baina behin hasi eta nahiko lenta, nahiko gauza... Ez oso politak igual, baina bueno. Badakizu, ez dakit badakizu, baina atal honen, galdera honen puntxa da, saiatu behartzeala jotzen fa hori jodezu, baina aipatu dituzuen beste gauza, orduan danak jotzen saiatu behar dutzu, Así que mag 7 bat nahi dut eta gero punteo bat. Gauza mag 7ak ez nahizkila goratzen buruz. Justo gaur ikasten honez, hori menor... Hori 7 bat dut. Mag 7 ezakit naiz goratzen nola. Ba, berdin du. Punteio bat. Eta gero eskalak, ez dakizkit hori.
Ez que ez dakit punteatzen, basikamente. Osea, bere gainean ikasun un berri txarrak den punteo bat, baina baina ez goatzen. Berri txarrak punteo asko ez dauzkaba, Zer hemen? Ez goatzen gehiago. Ba, lasai, men pixkat gauza da gonbidatua sufritzen jartzea, baino lasai, ez da. Ikusi zaitugu pixkat sufritzen, hasi que tranquil. Bueno, ez, oraindik falta zaigu sufritzeko urrengo galdera. Eta da, badago zatiren bat esan ezinen kantetan, zaudena kontzertuan, eta zaudela ja mentalki prestatzen iritsi aurretik, en plan, ostia, zati hori dator, ja jartzezea nerviosa, eta gaude en plan de, nios, ondo jo behar dut, ondo jokoet, bai ez, badago lako zatirik. Gitarra egokionez ez nuke esango ze kontzertutan beti nik akorde basiko jote ditut, eta ez dauketolako punte horik edo. Eta beste dagokionez, ba igual, inorren entzuten ez gaituenean, bigarren estrofatikan estribilorako salto hortan, badago melodia bat desentiago behar naizela, eta horra askotan egia trampa egiten dutela. Segun, konfiantza zondi ikusten balin manaiz saiatzen naiz, eta bueno, gero igual, oto xogo edo okera xogo ateatzen da. Ikusten ikusten balin manaiz ja, ez egitzi behar gaur, harmonia aldatzen diot pixkat. Zagun nuke, sufritu edo urduri jatzen ezela, en plan de, mierda, hau dator, hau zemuz ateratzen den, zagun nuke momentu hori bakarrik dela. Ba, ez dakit gaur zen moduz sentituko zean konfiantzaz, baina saiatu behar dezu. Imerri, Hombre. Zeuen galdetu zenidan Ta nik erantzun duguna ez estimatzeak galtzean dakar utxunea Hitzak paper solte baten Hori zen. Hombre, ondo? Nahiko ondo, Ondo, gaur konfiantzak egin zeuden den. Earra. Vale, urrengo galdera da, galdera hau hasi zen tapinaren testa bezala. Zeratik ni naizelako frikazo bat, vale? Naiz gitarran frikazo bat, eta tapina da nire teknika favoritoena edo. Baina gero konturatu nintzen demorakin gitarrista mota ezberdina zeudela. Orduan, egin un bigarren variante bat bezala. Eta zen, rifardoaren testa. Baina gero konturatu nintzen, badagoela oraindik beste gitarrista mota bat, orduan, zuri eskatuko dizut hirugarren testa, eta da arpegioaren testa. Badakit esan dezula igual arpegiotan oraindik nahiko zenukela gehiago ikasi, baina nahiko nuke entzun zure arpegio politena, arpegio polit bat. Ez dakit hori talko arpegioa dan, oza... A ber, berez ez dauka zertan izan arpegio bat, nahi baduzu egin erdi eta erdi, balio dugu. Nahi zerbait polita entzu. Latza? Bueno, hasiera bizkat imintatu dut, baina... Baina... Bai, justo kantagarri bada eta, baina, bueno. Gero kantau jotzen dentela justo reverb... Nela gutxiro zioten reverb pedal batekin oso guai dagoela. Buah. Eta beste tokean bintal bat ematen diot, eta gida politxeago Ba, ditzen dala. seguro sonatuko dula puta madre, bai.
Bai. Gaina nei pertsonalki asko gustatzen zait, zea horrello hau, ez? Ez dakit, igual, ez dakit zegin dezun exactamente, baina mitiko akorde bat jarri eta joan bajua aldatzen, ez? Hori nei pertsonalki desente gustatzen gauza bada. Eta joatzea hor aldatzen zea eta gustatu zait. Itxe ondo. Bale, gelditzen zaizkigu bi galdera atal hontan. Eta, claro, igual, hau dago, galderetako bat dago pixka zentratua igual gitarrista elektrikoei, baina zuri ere ingo dizut. Baina lehenengo galdera da, hori baino lehenago, galdera oso xelebre, bale? Abixauta zaude? Eta galdera da, behatz ekstra bat eduki beharko bazenu, nun eta zer gaitik. Gauza martzianok eta hola pentsatzen hasi gabe, osea, logiko naba, eskuetako baten bentsat. Bueno, Esan nuke, bai, behin batek esan zian, tripan. Zertara, altzula, hor gitarra horrela zeukela, altzula tripatik ere jo. Bueno, baina bai, eskutan. Nik uste, ezkerreko eskuan beste behatzat gehiago, ze orokorren, ez gaina ez asko bereziki hola esku oso luzek, nahiko esku behatz mota ditut, eta horreko askotan zailtzen dizki gauzak. Bai. Beste behatz bat gehiago eukitzeak, lagunduko liakela, gero karo, segun behatza hori nun daukazun, ez dakit, baina bai, ezkerreko eskun gehituko nuke behatz hori. Vale. Eta hurrengo galdera da, zure ustez zer da hobe? Gitarra on bat, ampli txar batekin, ala gitarra txar bat ampli on batekin? Eta esate dizut, hau dago gehiago zentrauta igual gitarrista elektrikoei. Bai, zenik amplia, dauket etxen bat, de hecho ez dala nire harrina dala, eta daukat hemen azkeneko jundan 2 urtetan, ondik handiz diotera bueltatu, baina ez dut ez dara gehiago erabiltzen, ze elektrika gutxitan jotzen dut. Azken aldin gehiago, ze pedal horrekin egeda nahiko zaletu naizela pedal horretara, eta elektrikakin beste tono bat eratzen dola kostikakin baino. Baina... Ostra, ezakit. Gero ni gaina gauza hauetan ez nahiz oso entendida. Orduan... Egia esan nire ez, Baina, bueno. Nik ezakit, gitarran bat balin baukazu amplia... Ja, eski, igual amplia oso txarra balin bada... Eske, claro, galdera hau da matizatu diate pila bat. Hainbeste jende eta gero bat ezatezun joe, baina txarra zer da, merkea. Edo txarra zer da, erosoa da, bai edo ez, desafinatzen da, eta da en plan de... eske, claro, galdera berez asko matizatu lehike, ez? Baina, bai, ez dakit, dago pixkat gitarran munduan, gitarra elektrikoan munduan meme bat dela Academy marka, ez dakit sonatze izun, inoiz ikusi dezun Academy markako gitarran bat. Oiek izatera mitiko, 100 euron dauzkatzu, gitarra, funda eta amplia, ez? Bai, mitiko pak. Hori, mitiko pak. Eta orduan, niretzat galdera hau da, gitarra hori, Keystone ampliakin, ala Keystone gitarra ampli horrekin. Ez dugu jakingo esaten, ez dakit. Zer, nik usteet gero hori, segun zaina jotzen duen gitarra hori, Ja, hori irala da. Zer, gitarrista oso batek gitarra haino nahi izan gabe ere soinu politia, ateako liokek esi bere pedalekin eta bere trastoekin. Orduan igual gitarra txarra eta ampliona, aukeratzen dut, baina, idearik izan gabe. Nik esan dizut, eguneko handi batek hori aukeratzen. Bai. Baina asko da baita, hemen metalero eta rockero asko pasatu dilako orduan, baldin madukazu kriston gitarroia, baina ampliak ez baldin maduka txitxarik, ez diozu ateako berdezun zea hori. Amplia baldin bada, beste erdi pareta hauetako bat, eta naizta gitarra txarra izan, eta sonatuko soinu ateratzeko errexago dalako batzeko. Por cierto, Ander Zubillaga galdetzen du, ze pedal? Zure errebergatik gaikoa lehen. Gaina, ez dut esango nuke ez dela hola marka soberan ezagite ezaguna edo. Flama. Ez gutxietxi Ander Zubillagaren frikismoa, nola da dut? Gaia da. Flama. BM-ekin, eta kasmontan reberra da FS02. Ze erantzute egun, baina bitartean nigoa pixkaten bila, orduan. Egon naiz pare bat 3 minutu porai, bale? Orduan, oain zure lana izangoa, pixkat txatean dagoen jendea, entretenitzea, bale?
Orduan, zeure esku. Zagit kantu bat jota abestu nahi dezun, imaginatzen hori egingo ez dula. Orduan, hori, ni banoa eta zure esku uste ditut denak, bale? Ontxar. Zuen esku laztuen leuntasuna negu gogorrena epeltzeko zuen izenez josita nire zauria zuen begietan bizitzaren oinarria elkar lotutako bihotzen taupa ez eraikitako etxea zuen izenez josita nire zauria zuen begietan bizitzaren oinarria nire azalean betirako hiltzatuta zuen zoriona ez dut gehiago behar ez dut gehiago behar. Justo guantxe bukatu eta iritsi zea. Esan? Guantxe bukatu eta iritsi zea, la timing perfecto. Benetan? Buah, Bai, tal cual. de puta madre. Enaiz egon behira, Esan nahi, ju naiz, egon naiz nizkagin izketan pixka, dura hartu dut, eta, jode, perfecto. Zakitzen muzen zungo zan, baina, bueno. Ja, hori da pixkat, arazoan hori, neu naizen egoten begira. Igual, baju entzun bada edo espada entzun, horre ezin dut ez errein. Baina, bueno, lasai, seguru entzun dena guai ondela, así que... Vale, ordu bete goaz, hori, hendik uste aurrekoan esan genuen 11 alde arte egoteko moduan zaude, ez? Goazen hirugarren atalakin, esan duen Anderrek, Teo, gezurra esan dizu, ez du ezer kantatu, beste bat ondo ondotan. A ber, ezin diet gonbidatuei, nola, ezin diet favoritismo ikuki, dene daukate aukera. De hecho, Ander, ez hitzani, Mikel Lazkano etorri banean esate ziana, utzi jo gehiago jotzen, o joan nahi, uste aldi itzala gaina, blan, beti nahi ni da, elkarrezketa baino nire musika entzun, ez? Ja. Bueno, guazen hirugarren atalakin, eta atal hau da, basikamente, zure gusto pertsonal, vale? Orduan, galdera batzuk dira, berez galdera denak dira errezak, baina, klaro, bakizu galdera hauek batzutan ez direla hain errezak. Orduan, ni joango naiz botatzen, eta bueno, zeuke esan nahi dezuna, eta listo, bale? Orduan, lehenengo hiruak dira galdera oso simpleak, baina galdera oso zailak. Orduan, lehenengoa da, talde gogokoena. Bueno, talde barra artista. Ostra.
Claro, eske, talde gogoko asko ditut. Eta momentu honetan igual... Norekotan esango nuke nire musikalki pixkat nire bizitzan errepaso bat edo egite aldera. Igual esango nizuke Betuzta Morla taldea. Vale. Izan gara talde horietako bat baita ere, nire hasiera horietan erreferente oso argiak izan zirenak. Soinu atletikan ere, igual azkeneko diskoetan ez, ekoizpen atletikan ere uste desente arriesgatu dutela eta gauza berriak eta soinu berriak bildu dituztela eta igual bizkat musikalki urrutixeago sentitu ditut lehenengo diskoetan baino. Baina eritzet talde bat oso interesantea, oso argia eta oso musikari trebeak. Eta hori, bai izan zen baita ere hasiera horietan non bizkat bai hasten zen ja bizkat musika entzuten nahi ez zulako eta benetan ja gehiago fijatzen edo eta zure gustoak edo finkatzen juteian momentu hortan eta niretzako bai izan da talde oso importante bat, uste dutela alako harima berezi bat kantakiteko eta zuzeneko terriblea dute, bi aldiz ikusi ditut behin Kurosalen eta gero hurrengoa Bartzelonan eta pasada bat, da gozada bat, kiston musikari puskadia eta hori izan da talde horietako bat niretzako referenteak dianak, azkeneko urtetan igual musikalki esan dutenagatik hori, soinu atletikan eta horitzait hori ere egin behar dela, ez? Zure betiko zona hortatik atera eta bizko guztiak ez daitezen berdinak izan eta bai, niretzako talde oso importante izan da. Vale. Kontestua batik ulertu dizut, baina esatea talde batek zuzeneko terriblea duela ez dakit nik. Kontestutik kanpo jartzen badugu igual ez da ondo ulertzen. Venga, hurrengo galdera, diska gogokoena. Esango dut, La Moda taldearen Salvavida de las balas perdidas. Izan zela pixkat, nik aurreko diskoekin ja ezagutu nitun, eta niretzako izan zen deskubrimendu oso interesante bat, ordu arte igual musika talde batean niretzako edo entzuten musikan ainoikoak etzien instrumentuak zituztelako, bazaki banjoa, haizea, atletikan, saxofoiak, eta akordeoia eta gauza hauek. Eta nik uste lehenengo diskoa igual haien osorikola pixkat ja haiek jarraitzen ditunetikan hori izan zala. Eta oso rekordo berezi daukat eta gero ere talde bezala ere asko gustatzen zait, dituztelako igual instrumentu horiek ainoikoak ez dianak guretzako, edo hemen pop rockean edo igual hainbeste entzuten ez ditugunak. Baina hortaz gain, iruditzen zait talde bat, musikari balia handia ematen diona, eta haien gauzak egiteko modua oso admirable iruditzen zait, Bai ez orain dela urte batutatik hasi dira haiek Burgosekoak dira. Eta dela urte batutatik hasi dira Burgoseko normalean kontzertu egiten ez dian herri txiki edo auzo horietara haien kontzertuak eramaten eta iruditzen zait gauza bat musikarik kriston balia ematen diona eta askotan nire igual oso identifikatu sentitzen naiz, nire auzo txiki bateko izanik nire auzoan ez detelako sekula kontzerturik ikusi. Eta iruditzen zait musikalki asko eta oso interesante iruditzen zaiten talde bat izateaz gain, haien gauzak egiteko modua, usteet admirable dela eta oso identifikatuta sentitzen naiz haiekin zentzu hortan, musikari ematen dioten garrantzia horrengatik. Nagoz. Orduan, igual datorren urtera begira, Altzagarate Fest antolatu behar dugu. Oso ondo legoak egia esan. Gero oskatan, gero bada baita ere kontra esan bat, ni baita egitza ditut zalantza hauek. Oso txikitara musika eraman nahi izate hori oso ondo, baina gero, hori inalizateko jendea jun behar da. Ja. Eta, osango nuke ja, orokorren kontzertutara jotea jendea gero eta gehiago kostatzen zaio, edo hau nire sentsazioa da. Izan lehik, Bai. Olako lekutara ja, pues ni te cuento. Grazia diteit, nire, ni momentu ondan Logroño bizi naiz, baina berez Azkoitiarra naiz, eta naiz espezifikoki Azkoitiako mendi auzo batekoa, da Urrategi auzokoa, eta urtero festa egiten denean, azkeneko 40 urtean ez dute aldatu egitaragua. Da, ostiral gauean mus txapelketa, larun batean ez da egize hostia egiten duten, eta igandean da
meza, bazkaria, gero gorritita bereak, eta Epelde eta Larrañaga, musika bezala. Eta ez dakit, igual ondo legoke pixkat baita ere gauza hauek renovatzea, ez? Ez dakit, ez dizut esango death metal talde bat eramateko, ze ulertzet ez dela bere lekua, baina ez dakit, igual pixkat kasteria moitziko, ze egia da zuk esan dezuna, ez? Jendea junin behar du. Eta bai, heldu jendea joaten da. Baina gazte jendea nik uste norbait igual jungo da, baina urteak dira jendea ez dela juten. Eta orduan azkenan horrek pixkat auzoa hiltzeko, ez? Ja, desbariatu dugu gaitik, baina bueno. Bai, nire kasun nire auzon festak iten zianen, bazion urten erromeri egun bat egiten zela, ze auzo honetan dala gutxi arte nire familik jatetxe bat izan do, eta jatetxea irikita ondan bitartean, hor erromeri egun bat ospatzen zen, eta bueno, egia da, erromeria beti oso lotuta daula trikitixari eta hola, eta bertsoari, eta horre urtero, iguala zara, eta bueno, hor igual, nik ere askotan guretzen dut igual, hor beti etortzen zianak jende, profil moto hori zala, eta bueno, guretzen dut igual baita ere ohitura hori mantendu nahi izatea. Nire ez, Altzagarate auzoa izanik, Altzaga da herria, eta hor ere, azkeneko urtetan festatan, kontzertu egiten hasi geha behintzat, benik edera baita urtero, larun bata herria fari ezakitzer, pixkat bat denontzako izan daiteken zerbait, beti jotzen dezuela erromeri batera. Ja. Eta bueno, ni erromerien oso zalea, eta jorga bat erromeri batekin, oso ondo. Baina askotan baita ere, pentsatzen hasten zera eta planteatzen duzu, igual erromeri batetik ere noiz baita atera gaitezke. Gero gira olako herri txikitan, daukezula ere daukezun presupuestoa, daukezun baliabidek, eta bueno, askotan ere ezin dala. Ja. A ber, nahi hau igual da pixkat azken atalerako tema, ez? Baina, nik erromeri taldeena ulertzet, ze jende asko mogitze dute eta jende gauz ondo pasatzen du eta hori. Baina, beste aldatetik ematet kiston pena edo ematet pixkat amorrua izan da talde bateko partaide, talde originalei edo musika originala egite duten taldei beti espazioak entzen dien talde mota badalako, ez? Eta esan berriz eta ditut ulertzet, jendeak, jendeak nahiago ikusi Parrapas edo tanadalako taldea, edo Laiot, eta pila bat daude. Baina pixkat pena emateit, ez dakit. Bai, nire erokorren, eski gaina gero erromerien oso fan naiz, eta juerga batean txosna batera jun, eta erromeri batekin eta eputan garri pasatzen duzu, eta askotan, igual beti erromeri lotzen zaio oso ondo pasatzearena, baina gara askotan erromeri batzu daude oso ondo jotzen dutenak. Bai, eski ia guztiak dira kiston makinak. Hori pena. Bai, alde, beste batetik ere igual baita da, festa kantoratu eta ja, alo pixkat betikoa eta lo fácil, ez, eta lo fijo erromeri bat, baita ere ondo funtzionatzen dutelako. Eta nire hor zukin oso adoz nago bari. Askotan nun gelditzen gehan horre musika propio egiten dagoen taldeak. Nik badakit ez esan ezin bat, larun bat gau bateako parranaderako taldea ez gehala. Hortaz oso konsiente, eta nire askotan adoz, askotan uste dut kontzertuak ere iteagatik eta dena hartu eta edozein lekutan eta edozein, hori ere igual ez dara, zer askotan hor zure musikak ere balio galdu dezake, ez? Baina larun bat gauerako erromeritik atera eta ere talde oso interesante asko daude, esango nuke gaina azken urteetan gurean ere euskeraz eta Euskal Herrian badaudela proiektu oso interesanteak nun ja bizkat muga horiek erautsi dian betiko egitetik eta hori, gauza berriak ere eta oso interesanteak iten hasi dian. Eta uste horri ere lekua eman behar zaiola, niretzako oso gauza interesanteak entzuten nahi azken aldin, eta horiek ere nun baita egon behar dira, eta hori. Uste bizkat balantza baten jarrak dugula gauza, erromeria bai oso ondo, eta nire lehenengoa oso zarea nahi zena, baina beste gauza ere lekua egin behar zaio. Bai, nik alde uste, eta bai, aipatu dutzu baita, ez, presupuestoen kontua, hori ja da baita beste mundua, esan nahi, zeu baldin mazkatzu, ez dakit, zifra bat jartzeko, 1.000 euro, 1.500 euro, 2.000 euro, herri txiki bateko aurre kontuak azu egun bateako. Igual ekarriko hori erromei talde bat, joko didatela 4 ordu, eta okupatuko didatela hori guztia eta jendeak pasatuko duela de puta madre, ez?
Eta, ez dakit, gero baita, eske hau ja baita nire zea pertsonalakin lotzet asko zen, nago pixkat nekatuta gaina azken aldean kontzertuak lortzeko dagoen zailtasunakin, ez? Eta kontziente naiz, gure musika igual ez dala, ez dara jende askori gustatu altzaiu musika, metala jotze dugu, musikako gorra jotze dugu, eta nik kontziente naiz. Baina jo, nekatzen zaitu musikari bezala, ez? Egotea hor jendearekin kiston lata ematen, nahi dugu kontzertua jo, eta nahi dugu zea, eta bai, bueno, 2024 arte ez dago fetxarik, eta jo, eta zea, eta gero hori, erromeri talde bat daukagu da osoa beteta. Eta batzutan planteatzen, igual fitxatu behar dut talde horietako bateatik dirua irabazteko, plan, bizi ahal izateko, ez? Eta pixka, ez dakit. Bai, nahiko frustrantea, Bai. ezakit. Eta gero igual, segun ze lekutan nik gehiago ulertu dezaket ez, igual baliabide gutxi ditun antolatzaile batek edo elkarte batek, askotan olako jendeak ere eta olako elkartek egiten dute baldutena. Esate izut Bai. ni Ordi Zirroken parte naizelako, eta kultura elkarte bat geha voluntarioz osatuta, eta aldeguna egiten dugu, zorionez, esperientzia, ja urte asko dara matzan elkarte bat da, naizani, eta 2 urtetatik nabien hor barruan, eta hori, esango nuke talde finko bat daukagula, urtez urte ere lotzen ditugula, lortzen dugula ere horretik indako kontzertuek esker, eta hortik atatzen dugu, barratik edatzen dugun diruagatik, eta presupuesto hobiak izatea edo, ezakit, askotan gero ez da dena presupuestoa ez, talde bati deitu, aldeketa modu duinen ordaindu, baina horrez gain, soinu ekipo bat izatea, soinu ekipo finko baina zurea gana, gauza hauek. Baina gero askotan, gure iristen gehan lekura, ez? Ja. Eta askotan gero, olako elkartekin ere uste dut, igual ulertu behar dela askotan, iten dutela aldutena, baina gero hor uste dut, badaudela, eszena edo jaialdi ziklo batzuk, publikoak edo udaletxeak kudeatzen dituztenak, eta horiei bai eskatu behar dizkiogula minimo batzuk, eta ez beti berdina jotzera, azkenen diru publikoa da, eta uste dut horrean behar diala, eszena hori egon behar gala denontzat irekia, eta ez betikoak hor bueltaka. Bai, era da. Uste dut hori bai exigitu behar diegula antolatzaile publikoei, publikoa dielako, eta denon diruak inorgaintzen dian gauza dielako. Ja. Egia da zaila dela ez beti denen gustoa egitea, baina bai egia dela. Obviamente. Egia da, badaudela hor gauza batzuk, ez dezuna urtea joan da urtea etorri izen berdinak, beti bueltaka, azkenan pixkat euskal musika hon dauzkagun monstro horiek, ez, o dinosaurio horiek, ez dakit nola esan, azkenan pixu asko duten taldea dira, eta ez dakit justu horregatik aizinen, baina igual... Ez igual talde horien gatik hainbeste, ni ere igual talde horien estatusean banego, ez dakite, ez dira uste inoiz iritsiko danik, baina, haiek ere askotan igual talde horiek ere hasi diagu bezala edo, ez dakite, askotan igual bai da momentuko booma eta jazta, baina askotan igual ez da beste booma eta igual jandituzu 2 urte hasieran, beste denak bezala mierda jaten, baina, taldei baino gehiago, esango nuke, instituzioei edo laguntzak askotan baita igual gero behiazen jartzen zea diskoa grabatzeko beka hor daudenak edo eusko jaurlaritza eta gero sartzen zea behiatzea eta gero baldintza batzuk eta exigentzia batzuk, baina supostamente hau da baliabide gehiagia ez dituen taldei laguntzeko horren ze exigentzigarri bat izkiazu, esko horren ze beka klase dira hauek, ez dira ulertzen askotan. Baldintza batzuk beka hontara aukera izateko, eduki bat dituzu Euskal Herrian ezakitzen babolo, Euskal Herrian kanpo ezakitzen babolo, eta nien plan de, baina Euskal Herrian kanpo ez aliman izatera, segura aski da ez ditutelako baliabide kortarako, orduan, beka uzertara, zeinentzako da, hasten nahi da norbaitentzat, edo ja bidea indon norbaitentzat. Ja, bai, hori... Nolako gauzak ezakit nahi ez ezkit normalak iruditzen, eta ezakit hor, izan ezakit. Baina morra handia emateuten gauza dira eta frustrazio handia sortzeutenak, ze askotan zuk aldeztu nahi egiten duzu, baina gero dena ere ez dago zure esku eta bueno. Ja, bai, hala da. Guazen, eske, desbariatu dugu, ez da zer gertatzen, gustora neon, ustez gai interesantea dela. Saiatuko naiz pixkat gusto pertsonaletan hori pixkat gainetik entzen, eta gero amaieran nahi badazu itzengo du pixkat gehiago honi buruz. Ados? Ze, bada gai bat, iruditzen zaidana dela aipatu beharrekoa, da gai bat arazoak daudena. Bai, orokorren, ez? Baina, falta zitzaigun
talde eta diska favoritoat igitzen dugu, orduan falta zaigu kantu favoritoa. Eta daukazu. Bai, osea, kantu favorito asko eta kantak, osea, gero momentuaren arabera igual beti daukazu buruan kanta batu beste. Baina bai lehenago hasieran komentatu duten hori, pixkat zeatik hasi nintzen ni sortzen edo musikan edo asko, nahiz eta momentu horretan igual nik inkontzienteki egin edo. Eta horretik esateten kantu, osea, egon zala kantu bat horra, pixkat musikarekiko neukan ikuspegi hori edo aldatu zona eta pixkat nire bizitza ere aldatu zona. Eta hori, kantu hori da lainen irudiak kantua. Eta hori, pixkat, orokorren izan zen hori lainen azkeneko, 3. eta Aliberen azkeneko diska. Niretzako uste dut, ni lainen oso zalea naiz, gaina utzi zuten, baina esango nuke orokorren haien azkeneko diska hori jendeak ez dakit, etziola aukera, edo etxon izan lehenengo biek bezain besteko lako ez dakit exitua esan edo zer. Baina orokorren entzioten eman aukera eta niretzako haien diskaik helduena edo, esango nuke. Igual popetikan gehiago urrun luzean eta gehiago zan rocketik, bi gitarrele sartu zialako garai hortan, baina niretzako disko bat marabillosoa eta niretzako haien diskarik helduena eta jendeak orokorren entzion, sentsazio haukat etziola aukera hori eman. Eta kantau hori, asko gustatziaz gain, niretzako daukan zentzuagatik momentu hortan gaina justo bideoklipak ere oso ondo erakusten du kanta zertaz doan, eta hori niretzako pixkat izan zen kantu hortan ni nerone ikustea, ez? Edo momentu hortan gertatzen zitzaidan egoera hortara eraman nindula kantuak, eta albendia baten konturatzen zera, hostia, hau pasatzen ere zait, kantak esaten duen hori pasatzen ere zait, ez? Eta ia dala oso Mr. Wonderful eta da oso topikoa, Baina askotan horrako gauzak gertatzen dira, horrako gauzak gertatzen dira, eta nire kasuan kanta honekin pasazitzaiten, eta badiotolako, taldeari lehenagotikan ere banion kariño berezia eta oraindikan ere, baina kanta honek bereziki badu niretzako ez dakit. Leku berezi bat edo niretzako musikari dagokionez eta hoxe. Ados. Bale, nik urrengo galdera batako ditzut. Ikusteko falta zaizun kontzertu bat? Ostras, galdera ona, nahiz pentsatzen, ez pentsatzen. Adibidez, kuriosidade, entzuten dut ez dugal Kriston Biarez, baina kuriosidade handiakin ikusiko nuke Iban Ferreiron kontzertu bat. Sonatze egit izenak, baina ez dut oso ondo kolokatzen egia esan. Hori bere garaian izan zen Los Planetaseko, usted, endabilera gaizki, usted Los Planetaseko gitarra eta abeslari izan zala, bain bakarkako bilbidean aspalditikan tiposo galiziarra dela. Eta dirutzait oso tipo interesantea, justo gaina disko, denbora askon izarratera gabe onda, eta disko berri atera da bain, eta hori, tipuak gaina hautsen badukalako timbre berezi bat, eta egia da igual nire garaitikan nahiko, bere urtea ditu tipuak, ez zarra, baina, igual nire tokatu zaiten garaia gatikan edo, igual ez da lain ezaguna garaia hauetan, baina oso proiektu interesante iruditzen zait, eta kuriosidad ez dakarrikan, eta uste detelako gainera baita ere kriston musikariak eramaten dintula bere ondoan, Ricky Falkner eta jende hau, eta ikusiko nuke oso gustora kuriosidadez. Ados. Bale, nor berpiztuzko zenuke bere kontzertu bat ikusi, eta gero berriz atzera zulora botatzen. Hau da, pertsona bat hartuko dugu, hilda da ona, berpiztuko dugu kontzertu bat ikusteko, eta gero hilda jarraituko dugu. Jo, ez dauketola musikaririkola hilda agona eta esango nukela bua. Hau da pixkat, mitiko hildako mito hietako bat aipatzeko bezala, ez? Ja, bai, baina. Ez pasaizu gorritzen lasai. Esango nuke ez dauketela hola musikaririk, igual baita leheneko gaztean naizelako gaindik, baina nuke esango. Zaitu kurritzen dola, pixkat tiratzeko, erantzuna ateratzeko, adibidez Freddie Mercury bat, aukera bezala. Bai, baina ez dauketola bereziki bai, baino ez. Ez dauketola bereziki, bai, tipoa un makina eta hori, badakigu denok zein da Freddie Mercury, baina ez dauketola zea berezirik berekiko, ez dakit. Bale, arazoi gabe. Igual lehenago perpiztuko nuke adibidez Amy Winehouse bat. Adibidez.
Ni Freddie Mercury izan dut delako nahi asko gustatzen zaidan bat. Baina Amy Winehouse ere zan la puta hostia. Bai. Vale, urrengo galdera. Norekin jo nahiko zenuke kontzertu bat? Hau da, kartel berdinean, telonero, edo esango genuke biek kontzertua joko dezuela eta eukiko dezuela pixka eta erlazioa elkarren artean, ez? Hori, kontzertutako zea hori. Momentu honetan, okurritzen ezkit bat baina gehi eta gaina jende nahiko gertukoa eta oso jatorra. Baina adibidez aurreko estiralen Julen Leturi ondoren diska aurkezpeneko kontzertuan berekin abesteko gorea izan nula, bai bera eta bere proiektuan nik aurretik ezagutzen nuen eta oso proiektu interesantea iruditzen zait. Baina egun horretan ikusi nituen lehenengo zuzenean eta eski dauke banda bat flipatu nula, ze ondo jotzen duten, pasada bat eta gero baina oso jende jatorra. Eta oso gustora partekatuko nuke esan kartela Julen eta bere bandarekin. Edo oso gertu duten baita ere eta asko miresten duten Olaia Intziarterekin ere oso gustora partekatuko nuke kartela. Daugat apuntauta Olaia Intziarte gitarrezketa baterako datorrean demorandirako. Ez dakit zer esango dira. Baina ni saiatuko naiz. Bueno, etortzen baldin bada oso musikari interesantea gaina oso topa jatorra. Eta nik uste gaina berak teknikoki, oso musikari teknikoa dala bera ere. Gitarra gaina lehenago igual, gehiago jotzen du teklatua berez, baina gitarra ere nik ikusita daukat, eta oso ondo jotzen du, eta arpegiatzen du baita ere oso polita. Así que, bai, oso musikari interesantea aukeratu duzu. Ados. Daukat lista bat, hogeita pikorekin. Jute naiz, ikusten denean Instagramen edo talde bat, edo azkenean baita movida honen helburua da pixkat, edukia eta euskera musika eta gitarrai buruz, nire aldetik esango nuke, baina beste alde batetik baita, gonbidatuaren proiektuari pixkat baita bonbon minimo bat ematea, ez nik ez daukat kriston altaboza, hori ala da, euskera zitet eta oso nitxeko edukia egiten, baina ez du, nire jarraitzaile edo movida hau ikustegun jendeak ez bazitunen zautzen eta baina zautze bat zaitut interesatzen bat imazaio, zerbait positiboa, así que... Vale, urrengo galdera. Ametxetako gitarra bat. Badaukazu, ametxetako gitarraik. Ez nahi zola oso frikia gitarren kasuan eta hola, esan. Ez? Nire gitarra akustikoa, jarraitzen den nire lehenengo gitarra akustikoakin, dara Tanglewood bat. Eta bere garaian ez da munduko gitarraliko honena, baina nuen ez da ere, ez da €1 gitarra bat. Eta esan daramat super gustora, baina esango nuke bilatu dutela baita ere, bilatu dutela gitarra hortan baita ere nire soinua, eta baina igual beste gitarra bat emango bagzenea ere, baina niko nuke jarraituko nuke ez dakit. Bueno, gira da gero, ez dela aurreko urtean hori izan zen. Ordiz Irrokek justo antolatuta hori lehen Aftersun jaialdia izaten dela, badukago lako bizikleta, ez dakit nahi esplikatu. Bizikleta bat, ze dauzkan goran panel solar batzuk, eta hortik lortzen den energiakin, bakarrikan horko energia erabiltzen dugu kontzertu kantolatzeko. Ez dago argindarrik, baizik eta guzki izpien bidez lortutako energia erabiltzen da. Eta normalen dia kontzertu pixkat rollo akustikoak edo ez behintzat banda, porque energia gehiago behar da baita ere. Eta horrek ordean justu, Anari etorri izan jotzea beha bakarrik akustikoan, eta bere gitarra, ezakitze gitarra zan, badakit bediatu nula eta oso garestia zala. Baina oso soinu politia zeukan. Asik igual hola bat esatekotan hori, baina karo ezakitzen dan. Bakit 2000 eta piko euro dola balio zitula. Oso garestia zan. Akustikoa zan? Bai. Bai izango zan edo Taylor bat edo Martin bat, segurazki Martin bat. Ez dakit zema zonatik Gibson, baina ez dut uste. Izan alda Gibson bat baita, izan alda bauka akustikoa Gibsonek. Normalean mundu akustikoan, ez dakit Ander Zubilagak hemen jarraituko duen, baina Ander Zubilagak igual hobeto azaldu halko dugu. Normalean mundu akustikoan nik uste gehiena estimatzen den marka Martin dela. Igual zen Martin bat, igual ez, baina... Ez dakizte bat sonatzen Gibson, baina egia da gitarra, 2.000 euro balio aldi maitu zerbaiteatik da, esan nahi, hor zehose badago, ez? Bai. Da bakariko la probatzea gatik, gustatuko nuke eskuta, baina beste lan nereakin egizan oso gustua biltzen, ez? Eta gero elektrika, daukat hor Epiphone
zar bat, eta bueno, beste bat ola UGS marka, baina horrekin nahi esan ez nabil oso gustora, ze pixkatola oso agudio da, eta gehi gustatzen. Eta Epifona egia da igual, gutxi gordain ondula eta zala nire lehenengo elektrika. Baina ezakit badaukala soinu borobilago bat, eta egia esan gehi gustatzen zait. Esan du Mundilok, por cierto, Mundillo, lehen esan du zazpi pertsona behintzat badaudela ikusten hau. Eta esan du Anarik Gibsona, bai. Así que Gibsona da. Mados. Vale. Eta hasi zera gitarrak aipatzen, eta justu da nire hurrengo galdera. Eta da, la resistencia o galdera. Eta da, imaginatzen la resistencia ikusiko zenula, nik ez nahi jakin zenbat hiru daukatzun bankuan. Nik nahi dut jakin zenbat gitarra dauzkatzun momentu honetan, eta zenbat ordaindu duzun gitarraietako bakoitza. Eta erakutsi alba dituzu, hobe, ezin baldin bada lasai, A ber, badaukat, erakutsi hori dizut bi, joeten... Txoin, taskatu gala. Jesus. Tangle boot hau, nire betiko akustika. Eta hau ordaindu nik, baina ez goatzen, baino... 300 bat euro ordaindu nitun, bere garaian, urte desente dira. Gero daukat, espainola bat, bigarren eskuko arroi onera makeroziziala lehenengo gitarra, bazakit ustez 50 euro ordaindu zitula. Baina azkeneko, temporada bat eukiet, klabijera hautsita, eta aldatu nion, eta 50 euro ordaindutako gitarra bat izateko iruditzen zait oso politxonatzen dola, bazakit. Hori izan gordeta daukat, eta gero, bestea Epifona konpontzera barra buketena, pastilleroko bi posizioa ez dihoaztelako. Batean soratzen dut horrendikan eta Epifon txuri hau. Hostia, eharra, Baina esan, pixka dola aparkatuta izan dut, zen normalen beti gehiago gintzen ez akustikakin. Baina bain reboreko pedala borosi dutela. Momentu bat. Bai. Ze korrea daukazu, ikurriñakin? Bai, hori da, nire amak paritu zian lehenengo korrea, eta esan... Ze fantasia. Hor daukat zintzilik eta... Ze fantasia. Kizten urte pila eramotorrekin, eta ez eta aldatu dugu esan. Eharra. Ondo heltzen don ba. Gaina gauza oso original bat, ikusten, azenen amakin baldin mazizun hori beste inork ez dauka, guapísimo, Bai. Eta Epifona zenbat ordaindu zenun, hori... Hau... Egun da gutxi nik uste. Bueno, ez dakit, eske hori... Aspaldi, baina ez nun gehiagir ordaindu nik usteet. Bueno, ez duen nik ordaindu, nire guraso ordaindu zuten, baina... Ja, baina igual du. Bale, oain eskatuko dizut, hau dago baita pixkat nibetzelako frikiei biderauta dakit igual etxeara nieina gitarran frikia, baina nik aldera berdin ningo dizut, eta ez dago zertan gitarristekin erantzun, bale? Nahi bat erantzun aldezu kantautorekin, edo zuk gehien influenziatu zaitun jendeekin. Orduan, eskatuko dizkitut bost gitarrista internazional, eta beste bost Euskal Herri maila. Bale? Ez dago zertan bost esan, ikusten badezu betzera iristen pare bat esan ditzakezu, 3, nahi vale. Hau da oso frikientzako galdera. Vale. Igual Euskal Herri mailan gertuago ditutela eta nik uste erresa bateako zaizkitela. Kantautore giro hortan... Nik uste korka horbizu, bat izango zala. Sorokorren bere proiektu denetan jarraitu dut asko, izan berritxarrak, igual nire estilotikan gertuago daun Katamalo bera, edo Peiremans proiektuan bai asko dut ziteiten taldea zala, eta nire loki aukera ikusteko zuzenen, eta Katamalo ere ez, gaztetxoan izerako gaindik. Gorka horbizu bat, fosanet gertuago ditutela, baina ezakituela pentsatzen jarrita. Nahi behazu jugo nahiz horri lehen adiez gola intziarte bat igual aipatuko zenun baita. Bai, gaina justu uste nire kintakoa dela, ez da niman hau oker. Eta bai, da oso tipa berezia, nik ezagutu nun Olaia ezagutu nun Iker Lauroakin eta ibiltzen zalako, teklatua jotzen eta koroetan da hola. Eta behin, hori zigorko kantoratuta, garri genuen delikatu zen kontzertu bat antolatu genuen bere akustikoan, horrendikan, horrela uste diska grabaten hasita zehola, esango nuke. Baina nik egun hortan flipatu nun, zan beha eta bere gitarra eta bere looperra. Ez dakit, badauka oso presentzia berezia eta esango nuke abesten don
momentun, abesten don hori, nola abesten don, badaukela hor, zerbait berezia, hori, abesten, momentu hortan edo esaten ari dan hori, melodia perfektuakin edo eramateko. Eta bizkat, sentsazio hortara eramateko ere kantua. Eta badauka oso presentzia berezia eta hori, gauza evidentak ez ditut esango, oso ondo abesten do. Bai. Eta oso ondo jotzen do bai teklatu eta bai gitarra. Baina zerbait nabarmenduko banu beregatik, uste dela badaukala loko presentzia eta egia berezi bat bere kantuetan. Eta nik ikusten dut eta hitz egiten do eta nola esplikatzen dituen gauzak. Eta hori nik sinisten diotela. Eta hori askotan, ez zait artista gaiarekin pasatzen. Eta uste dut hori dela oso importantia, musikari baten eta artista baten. Gero igual, aipatu dutela baita ere Iker Lauroa bat, bere garen ni oso Lauroa zela izan naizela, eta orain nire bere bakatzkako proiektuakin asko jarraitu dutela. Eta uste dut Iker dela master bat, gitarra jole bezala, nik gustora izango nuke irakasle bezala. Eta hori, gaina oso tipa jadurra baita ere. Hiru esan ditut, baten bagai okurritzen zaiten. Izan behar du, edo gitarra jole, edo kantautore pixkat, ez? Estilo hartatik. Bai. A ber, edo ez, gitarra jotzea baldin badu, baita, ez dakit, esate baldin baduzu, edo zein, da pixkat zure influentziak gehiago zautzeko, ez? Gelditu beharra, aipatu dituzun disko, talde eta kantan, baina post pertsona aipatzea, baina jakiteko zer gustatzen zaizun eta zerrek eraman zaitun igual gaur egun sortzezun hori sortzea. Bizkat joango eroain eskoratik anatera eta gero berriro bueltatzen nahi zen. Bai ezakit nungo dan, ezakit Madrildarra dan ozer, baina Alice Wonder, tipa bat, uste dut ere behazitzela oso kantautore girotikan edo, eta azkeneko urtetan jo dolako aldaketa moduko bat, pixkat, ezakit, nahiko ez elektroniko, baina baditu lako aire eta soinu berriak. Eta oso tipa interesante eruditzen zait, eta badauka hola, ezakit, hautsean, abesteko oso modu kurioso bat eta oso hau berezi bat, eta bada hola, tipa oso interesante bat eruditzen zaitena. Estilo beretikan ere, eta esango nuke Alice Wonderrenetik ezagutu nola baita ere, Ede, ez dakit nola ditzen den bere izena, baina bere izen artistikoa da Ede, eta justu dela gutxi atera do disko bat, eta igual bai dauzkaola referentziak edo soinu aletik handola kantu tradizionalari edola, eta oso estilo guapo horitzen zait, zerbait diferenteare bai originala, eta oso tipo interesantea. Ez kitu gurretzen gehiago bentxe. Gero sartuko zea hoera eta torreko zizkitu bat abestearen atzetik. Ja, tipiko. Bueno, bideo, justo, duela, takitala oso gutxi deskurrituet, eta justo bere diskoa eukiet, ala, azkenek gehiagoetan buelta kanari burun, eta erutu zaituz proiektu interesante bat, dala Inigo Soler Valentziako tipo bat. Vale. Eta ez dakit esan du nola definitu, bada oso kantautoretik doan proiektu bat, beha bakarrik jutea eta inkluso kontzertuetan ere beha bakarrik jutea, baina beha eta gitarra bat. Baina egia asko erabiltzen dituela sekuentzia bidezko sampleak eta horako mobidak, eta oso gauza interesante erabiltzen zait. Nola gero horren bitartez disko hortan lortu duten nolako soinu burobil eta guapo bat, eta hori, bezakit oso gauza interesanteak elkartzea. Igual zerbait tradizionalagoa dan kantautore estiloa, eta bezakit sampleak eta hola erabiltzearena. Eta ez dakit baino hartan ez ezkitu gurrutzen gehiago. Bueno, 3 eta 3 izan dituzu, así que nahi badezu jungo aurrera. De hecho, ez daigu askoz gehiago behatzen, 11 eta 5 dira. Orduan, ingo izuten badezu azkeneko galdera, ingo dugu azkeneko gauza egin behar duguna, ez dizut esango hendik zer den. Igual badakizu ja, baina, bueno, nahiago dut bukara arte más o menos ustea sorpresa bezala. Orduan, azkeneko galdera izango litzake, entzun ditugu pixkat zein diren zure gustoak,
Eta orain nahi de jakin zein diren zure antigustoak, nahi de jakin non daun zure amorrua, nahi de jakin ba hori, zer odiatzezun. Eta orduan, galdera pixkat zehazteko, oraintxe bertan emango banizu aukera mundu mailan artista barra talde bat eta bere diskografia osoa ezabatzeko, zein aukeratuko zen? Egongo zerbait emateizuna nazka, egon behar du, denok daukagu zerbait. Osa, orokorrean ez naiz bate teknozalea. Ez dakit hori, rollo goizeko bostak tabernetan hasten dienen musika hori gartzen, odio a muerte. Ez dakit, igual trap eta rollo hauek baiz, ez orain hemen eta diala Melina Garriz, J. Martina eta hau dena, eta oso guztantzu ditut, eta etxe hor dala gutxi jo nintzen nahi kontzertu batera, eta super gustora eta flipatu nun. Eta igual badu teknoa ez beste, baina badu musika elektronikotik zerbait, baina horrean teknoa ez dakit nola esplikatu, baina igual tekno oso teknoa da, oso estremoa. Ulertzea izut. Ulertzen, bale. Bai, da, pum, kitzi, bai. Bai, orokorrean hori dena ezagatuko nuke, mundu ontatik, nahi me sobra, totalmente. Ados. Ez dakit, bat DJ Tiesto eta jende guztia dena, ni borratuko nituzke. Ja, da, igual, niretzat, beste musika batek, eskazkena musika bakoitza dauka bere kontekstua, ez? Eta igual, musika horren kontekstu bakarra da, festako, ordu txikitako kontestu hori, ez? Igual, baita ere batzuk kirolaitiko da erabilia dute, ez dauka bit oso azkarra da. Baina, bai dela musika bat, igual oso kontestu zehatzeko, eta ez pasaizu gustatzen, eta ez da kontekstu hortan ere, ba... Nik goizeko bostetan ingo nizuke playlist bat bi ordukoa tekno kantari gabe, así que... Me sobran. Vale, ba hemen utziko dugu, guztua gontzea? Oso guztua, bai, oso interesante izan da, eta Poste naiz. Teknikatik ez bada ere, beste gauza batzuk nik uste datea dela interesgarriak, eta nire aportazioa ere bintzat hortxe. Bai, esan dizut, hasieran esan dizut bezala, ez? Iruditzen zait, gitarra mundu zabal badala, musika mundu zabal badala, eta niretzate baita ere guai da batzu bezalako perfil bat ekartzea, ze ez da orokorrean ekarri dudan perfil bat, normalan hemen beti ez dakitzen bat metal taldeko gitarristak pasa dira. Nahi pertsonalki hori gustatzen zaidalako, ez? Baina iruditzen zait baita ere interesgarria dela, hori Euskal Herri mailan dagoen musika abaniko zabal horri, leku egitea, eta adibidez, esan ezin bezalako proiektu bat buruz hitz egitean neure guztua honez. Ze ondo, eskerrik asko. Zuri, amaitzeko ingo duen gauza da, zuk joko dezu nahi dezuna, gitarrakin, eta nik humana izan gaitik improvisatzen. Bale, guai. Erraida jarriko ez martxan, txat, nebukairekin utziko zaituztet, bere txatak dira, bere zuzeneko gerderaz dira, baina badaki euskeraz, hasi que zerbait idatzi nahi baldin badiozue, euskeraz idatzi eta euskeraz erantzungo dizue, eta, zeldan dabil biziatzen azken 2 egun hautan, eta behakin uste zaituet, eta 1000 esker da hori etortzenik. Venga, nahi dezunean. Xuri gabeko mal
Aio danoi, ni esker! maitatzea. Jarraitu nuen pixka aio.